Eta, bueno, gure aldetik ez genuen geratu nahi bortxaketaren irakurketa azaleko batean, ez? Guretzako bortxaketak badute beste, ez dira kasualitatezkoak, ez 1813an, ez da 200 urte geroago ere. Bortxaketa dira gerra estrategia batzuk, ez? Militarrak, tortura metodo bat eta herri bat menpean hartzeko arma krudela. Egia da, ba, emakumeentzat, bortxatutako emakumeentzat, ba, trauma psikologiko nabariak eta fisikoak egoten direla, ez? Bai, izan daitezke alde batetik haurdunaldiak, abortoak, zauriak, gaixotasunak eta inkluso heriotza ere bai. Baina beste alde badago, beste zama pixutxu bat, dana estigma soziala, ez? Eta guk estigma soziala nahi dugu nabarmenduz. Estigma soziala zer da? Ba, hori da, emakume bortxatuek bizi artean jasan behar duten zama sozial bat, ez? Emakume asko beldurra gatik edo izkutatu egiten dute beraien, bueno, beraiei gertatutako hori, ba, baztertuak izateko beldurra gatik, edo familia den ohorea zikintzagatik, edo ez dakit, a ber, bai, bizitza ahalik eta arruntena eraman alizateko, eta ez hartuak izateko biktima bezala, ez? Bueno, hor ikusten da, ez dala kasualidadea, Donostiako garai hartako testigantzetan ez egotea emakume bakar bat ere lehenengo pertsonan hitz egiten berari gertatutakoari buruz, ez? Edo izen abizenekin. Bestalde esan, ba, gerra erasoak eta zauriak jasaten dituzten herritar horiei batiroak edo mutilazioak edo ba, askotan ematen zaiela behaien omenalditxoa edo behaien dominatxoa, ez, ba, jasandako ominen gatik. Baina aldiz, bortxatuak diren emakume horiek ez dute inoiz jasotzen gure babesa edo gure aitortza errekonozimendu hori eta guretzako argi dago bortxaketak ere gerra zauriak direla, ez, baina bizioz, ba, bai, bueno, gizartearen gatik eta ematen ez zaien aitortzaren gatik eta biktimizazioa gatik, ba, bizitza osoan zehar odoletan dauden zauriak direla. Orduan ba guk, ba ezakit, esan behar dugu nazioarteko giza eskubideen legerian onartzen dela, bai gerra garaitan, bai gatazka armatua dauden lekuetan emakumeen jasaten degula indarkeria berezitu bat, ez? Eta ondorioz badagola hau debekatua eta estatuak behartu beharko lukela ez dagola horrelako indarkeriari, baina bueno, guztio dakigu gerra garaitan edo gerra espaziotan edo lurraldetan beti oraindik ere jarraitzen dutela bueno, indarkeria sexuala jasaten emakumeek. Bueno, guk esaten dugu ba, indarkeria hau ikusira arazi behar dela, estatuak zigortu egin behar duela eta nolabait bermatu behar dela bueno, emakumeek aitortza, babesa eta beharrezko baliabide guztia jasotzen dituztela. Orduan eta guk ere, importantea, guk herritarrok ere estigma sozial hori, biktimizazio hori erabat baztertu behar degula, estigma soziala deuseztatzeko tabu hori apurtu behar degula eta baliabide guztia jarri, ba, emakumeak diren sujeto aktibo bezala hartzeko, ez? Ez biktimizazioa erabat baztertu behar dugu, ze sujeto aktiboak gara eta horrela tratatu behar zaio. Eta maitzeko, ba, Bilgune feministatik, gaur eta hemen ominalditxoa egin nahi diegu, ba, 1813an soldaduen sarraskia, bortxa eta jasan zuten emakume hoiei, bai erahildak izan zirenei, bai berreraikitze lanetan jardun zirenei, ez? Egoera latz hoiei aurre egiteaz gain, ba, beraien lan eta esortzuri gabe, hiriaren edo herriaren berreraikitzea etzan posible izango. Orduan hemendik, ba, bai, besarkada beroen abiotzez, bai herritar guztiei, bai bereziki emakumeei.